Azpeitiko emakume etxean bildu gara eta azpimarratzekoa dena gaur da, ba, emakume etxek Euskal Herrian daukaten garrantzia mugimendu feministaren ba, urteroko eta urte luzetako aldarrikapena izan da, espazio fisiko bat, baina hori baina askoz gehiago ere badelako, ez? Elkarlanerako, elkarturukerako eta alduntzerako espazio dira hauek. Azpeitiko emakume etxeak beste askok bezala emakumeen alduntzea eta bizi baldintzak hobetzea helburu duten politikak eta jarduerak burutzen ditu, alduntze pertsonaletik ikasi, baina kolektibora doana, ez? Eta zentzu horretan ere bai, ba, kolektiboaren indartze horretan ere azpimarratu nahiko genuke, Azpeitik berak ere badaukan emakume maila. Bertan, berdintasun politiken inguruan ba, erabakitzeko espazioa zabaltzen delako, elkargune delako instituzioaren eta mugimendu feministaren artean. Oso beharrezkoak diren espazioak dira hoiek, oraindik egiteko asko daukagulako, azpimarratzen ari garelako gure politika publikoak feministak ere izan behar dutela, eta zentzu horretan, momentu honetan, mai gaineratzen ditugun erronka nagusi hiru edo azpimarratuko genituzke, lehena indarkeria matxistaren kontrako borroka, bigarrena emakumeon bizitza prekarioei aurre egitea, eta hirugarrena zaintzak erdigunean kokatzeak, bizitza ona erdigunean kokatzeak suposatzen duen erronka hori. Eta horretarako guztirako, nahita ez, horrelako espazioak behar ditugu, ahaldundutako eta botere emandako emakume espazioak behar ditugu, eta Euskal Herria Bildutik berriz ere azpimarratzen dugu, mugimendu feministarekin, emakume elkartekin eta emakumekin herritarrekin egingo ditugula politika hauek. EH Bilduk ez du onartzen emakumea bigarren mailako jartzen duen jendarte bat. Horregatik planteatzen ditugu urrungo legealdian foru aldunditik neurri konkreto batzuk. Besteak beste, aurrekontua boskoizteko asmoa daukagu, bost aldiz gehiago jarriko da dirua eta ikuspegi feminista txertatuko da departamentu guztietan. Honek esan nahi du, adibidez, lan feminizatua dagoen lan esparrua duintzeko ahaleginak egingo dira eta hemen bereziki zaintzarena aipatu nahi dut, behingoz sektore hau duintzeko behar dien diru guztiak jarriko direla. Bestaldetik, kontratazio publikoan edo laguntzak, edozein laguntza emateko garaian, baztertuko dira diskriminatzaileak izan daitezkeen proiektu eta proposamen guztiak. Garbi daukagu hau doan egiteko, EH Bilduk danakin egiten duen bezala, beti gora egin behar dela, herritarrekin egin behar dela, eragile ezberdinekin egin behar dela, enpresa munduarekin egin behar dela, eta kasu honetan ezinbestez egin behar dugula mugimendu feministarekin. Ni ustez, bai Iruñan, bai Errenterin, edo bai kasu hau, hemengo emakume etxean, adibide garbia direla norabidea markatzen dutenak.